Espainiako gobernuak Euskal Herriaren eta Euskal Herritarren kontra inoiz buruturiko eraso sozial eta ekonomiko larrienaren aurrean gaude. Alderdi Popularrak dekretatu dituen azken neurri murriztaile guztiz larrien aurrean, Euskal Herria Bilduk kalera ateratzeko eta mobilizatzeko deia egin nahi dio euskal jendarteari. Defendatzeko aukera eskainiko digun gehiengo sozial eta politikoa antolatuz. Kalera irteteko garaia dugu. Murrizketa guzti hauei ez esateko, baina batez ere gure herriaren burujabetza aldarrikatzera. Izan ere, Rajoyren gobernuak aurretik Zapaterorenak egindakoan sakonduta larritasun bikoitza dakarren neurri sorta ezarri du. Alderdi Popularraren neurrien helburua da Espainiako eskuinaren estatu eta gizarte eredua ezartzea, beren Espainia eredua ezartzea, ongizate estatua desegiten dute eta aldi berean estatuaren zentralismoan basakontzen dute. Batetik, aldez aurretik pentsatutako sistema publikoaren eta ongizate estatuaren desegitea gauzatzen du. Hau da, krisi sistemiko honen eragile nagusi den mundu mailako finantza eta banka sistema elikatzeko, babes sistema publiko osoa deseustatzeko neurriak ezarri ditu. Eta hau, lapurreta da, sakeoa da, eta ez da beste ezer. Diru eta babes sistema publikoen desmantelamentua da. Ez dago beste adjetiborik modu berezian herritar xumenak, langabetuak, emakumeak, gazteak, pentsiodunak, menpekotasuna dutenak eta langile prekarioak erasotzen dituen hori definitzeko. Eraso bikoitza dela ere esan dugu. Izan ere, eraso sozial orokorra izateaz gain, murrizketa neurri amaigabeen sokan argi ikusten da Alderdi Popularrak bere bokazio zentralistan sakontzeko politika jarri duela martxan, krisiaren aitzakiarekin. Eraso zentralista da Euskal Herriaren eta Euskal Herritarren aurka egiten dena. Alderdi Popularrak bere ADN-ean daukan dena zentralizatzeko asmoa hasi eginda. Estatu osoa Moncloatik gidatu nahi duelako, batez ere, udalen autonomian eraginez eta murrizketak ezarriz. Eraso honi ezin zaio eskin egin, aurre egin behar zaio, eta jakin badakigu gure helburuak gauzatzeko aukera bakarra dela alderdi politikoen, eragile sozialen eta sindikalen arteko koordinazio lana, elkarlana, eta batez ere herritarrei protagonismoa ematea. Rajoyk egindako iragarpenaren aurrean, Euskal Alderdiek egindako balorazioak ere aztertu nahi ditu Euskal Herria Bilduk. Hor alde batetik, UPNren gobernua, edo hobeto esateko gobernu esa, Madrildik ezarritako neurriak banan-banan aplikatzen ari dena, ezintasunez jantzia ikusi dugu, Madrili erreguka defizitaren muga handitu desan. Nafarro garaian, urteetan, UPNek eta PSNek implementutako eredu politiko eta ekonomikoaren porrot ikaragarria biztan dago. Interbenituta eta zuloz josita dago urteetan eraikitako bunker Nafarra. Etortzen bagara Euskal Autonomia Erkidegora, PSren gobernua ere ezintasun osoz mintzo da. Bakarrik ezarriko dira murrizketa neurriak legeak horretara derrigortzen bagaitu, esan du Lopez lehendakariak. Idoia Mendiak aldiz, neurriei izkin egiten ahaleginduko gara, esaten du. Ezintasun politikoa mintzo da beraien ahotik. Krisi garaiotan daukagun eszenatoki politikoa jasangaitza dela agerian uzten dute badirazpen horiek. Era berean, Euskal Autonomia Erkidegoko exekutiboak argi lagatzen du estatuaren zapaia guztiz hauskorra dela. EAJ-aren erantzunak berriz, murrizketa hauei, euskal estiloan erantzutea proposatu du. Eta zer da EAJ-aren euskal estilo hori? Bada, kontzertu ekonomikoa goraipatzea eta berau aldarrikatzea irtenbide gisa.
baina murrizketa hauek haratago doaz. Esan dugun bezala, estatuaren zentralizazioa, Espainia bakarra eta handia, eta alderdi popularraren helburuetako bat, eta ez garrantzia txikiena daukana ba, Espainia bakar eta handi hori. Irtenbidea burujabetza. Banka eta kapitalaren interesak gobernatzen duen Espainiarekiko menpekotasuna hausteko garaia dugu. Rajoy eta Rubalcaba eta haien menpe dauden López eta Barcina bezalakoen gaitasun faltagatik ezin gala arrastaka ibili. Argi eta garbi diogu. Erabateko burujabetzako bideari ekiteko ordua iritsi dela. Bestelako parametro sozioekonomikoekin eraikitako Euskal Herria erdiesteko. Burujabetza da bide bakarra. Estatutik inposatu dizkiguten azken murrizketek agerian utzi dutelako estatutua eta mejoramendua ez direla tresna baliagarriak babes sozialean krisiari aurre egiteko. Neurrietan ez eta fiskalitatean politika propioak egin ahal izateko. Horregatik, guztiagatik, burujabetzaren ordua dela azpimarratu nahi dugu. Euskal gizarteak bere tresna propioak izan behar ditu. Eredu ekonomiko eta soziala eraiki ahal izateko. Hau da, herria eta gizartea eraiki ahal izateko. Ezin gara geratu ordea hitz hutsetan. Erantzuteko garaia da. Ez baita, egia, mobilizazioak ez duela ezertarako balio. Balio du eta asko balio du mobilizazioak. Horregatik, Euskal Herriko dozenaka mugimendu sozialek eta gehiengo sindikalak egindako mobilizazio deialdiei babesa adieraztearekin batera, datorren larun batean, ustaiako geita batean, Bilbon egingo dugu manifestaziorako deialdia lusatzen dugu Euskal Herriko pertsona guztiei, Euskal jendarteari, Euskal Herria bildutik. Murrizketarik ez, burujabetza ekonomikoa, leloa izango duen manifestazioa barratzaleko bosterdietan abiatuko da Jesusen bihotzetik eta udaletxeraino izango du bere ibilbidea. Eta bertan, parte hartzeko deia egiten diogu, lehen esan dugun bezala, Euskal Herriko herritar guztiei. Herritar guztien eskubideak direlako jokoan daudenak eta elkarrekin lan eginez bakarrik lortuko dugulako murrizketak geldieraztea eta eraso bortitz honi aurre egitea. Eskerrik asko. Orain, unaik astelenan zirakorko.